Turistaz beteta ez dauden txokoak gorde ongi sekretua, baina Agitiko kalazari gara. Kontua da duela 20 urte itxi zuten lantegi zahar batek erabat desitxuratzen duela Agitiko paraje berezia, eta hala salatu du behin baino gehiagotan eguzki talde ekologistak. Inma Zabaleta. Agitiko kalan gaude bai, Igeldoko kostaldean, hemen Donostian, leku ezezaguna batzuentzat eta kutxuna eta maitatua donostiar askorentzat. Eta mendik metro gutxira berriz, berehala ikusiko duzue, eraikin zahar bat. Arrain aztegia izandako lantegia duela 21 urte itxi zuten, erabat abandonatuta dago, eta eguzki talde ekologistak Jaurlaritzari eskatu dio eraikina eraitsi eta kala lehen eratzea. Ez du Donostiako hondartza ezagunen antz handirik, baina leku kutxuna dute zenbaitzuek. Eguraldi ona dagonean, hemen ez dago jenderik, supergustora gaude. Para venir a hacer pesca submarina, uno de los pocos sitios accesibles que hay en el Monte Igeldo. Balio ekologiko handiko eremuan dago kokatua, hegazti asko dagoelako batetik. Anfibio batzuengatik ere bai, hegoaldeko zuhaitzi igel famatua. Hemen zegoen putzu handi bat eta seguruena hori izan igel horren habitat nagusia. Ia 20 urte dira arrain aztegia itxi zela eta erabat hondatuta dago. Pixkat utzita dago, lanen bat hemen egitea ondo etorriko litzateke. Industria hondakinak desagerrarazi eta ingurua lehen eratzea eskatzen diote Jaurlaritzari. Emakida horietako bat atzera berriz erakunde publikoen esku geratzen danean, emakida horren onuraduna izan danari eskatu behar zaio lehen zegoen bezala usteko. Apirilaren batean estatuak autonomia erkidegoari itsasertza kudeatzeko eta antolatzeko transferentzia egin zion, eta Gipuzkoako batzar